ongi etorriak anaitasunaren jaia, mexikar eta euskalduna, Euskal Herria. Auzoko 25 urte bete ditu, eta orduan auzokide batzuk hasi ginen pentsatzen, aitzaki politia zala, festa txiki bat antolatzeko, eta hasi ginen kartela jartzen, eta auzokideen lankidetza eta laguntza bilatzen, eta azkenen, jendea bildu da, eta guaintxe ia 200 lagun ez da erixen, 200 lagun eta amitxe egia bazkaltzen, goizen izan dugu hiru bideriru saskibolo txapelketa, izan dugu baita ere toka txapelketak, eta guain bazkari legea, egin behar dugu, iten egia, eta gero atxalden 6etan karaoke daukeu, eta gero gauen guatekea, Josetxo Giuk, hola antolaguta. Beraz, egun luzea, egun politia, suertatzen nahizigu, egun pixkatin narren, guizean, baino guaintxe hola ateri daukeula, denok ospatzen, eta ikustea besteik ez dau, zenba jende elkartu dan, eta pozik. Aurreneko aldi esan ez festa antolatzen genduna, esaten gendun ez baigenekin zenbateainoko arrakasta izango zuen, ez? Eta beti zahantza horrekin egatzen zea, ez da? Baina, esaten dut, egun juntatuta ere, guztua getuko gineke, baina, kasi berren juntatu geha, eta, aber nola bukatzen, egunak. 25 urte hauetan aldatu dena, da batez ere, gehu aldatu geha, eta gazte ginela, etorri ginenen auzora, eta gure seme alabak ametxe jaio eta azidia, eta, den aldatzen juten da. Eta, baina, gaztek ere, seme gazte diteu, eta politien daude, gu ere guandio sasoien gaude, eta jende alaie, jende gona dago zegontan, eta denon artean, ospatzen egia, aldatu da. 25. urte horren ospatzen egia, eta egi esan ez dakiguna da, datoren urtean ospatuko urtero egin barreko kontu bat den, ala ez? Ziur 50. urte horrenea ez dugu itxagengo, beste festa betitiko, seguro. Baina urtero egingo deun ala ez, ikusteko dau. Baina gutxinez esperientzi politia izaten nahi da, eta horrekin gatzea.